Pasaden igandean, 76. Hondartzako futbol txapelketako finalerdiak jokatu ziren Zarauzko hondartzan. Jardunaldia goizeko 9:00 hasi zen, eta eguraldia lagun, plairutako fase finaleko 8 partiduak ikusteko aukera izan zuen bertaratu zen orok. Aste Santuetako oporraldiak ere hasi dira askoentzat, eta Zarauzko malekoian jende ugari zebilen pasian, eta bide batez partiduak ikusten. Jardunaldiko amaitzak hauek izan ziren. Kopan, nesken artean, Zubiondo Erretegia taldeak 3-2 gainditu zuen Oteiza Liceo Politeknikoa, eta Kiribil estilistak 1-0 irabazi zion Kupela taldeari. Finalean beraz, Zubiondo Erretegia eta Kiribil estilistak arituko dira. Mutilen artean, ARG taldeak 3-2 gainditu zuen Ulazia Bidaiak, eta dekorazion batek garaipen zabala lortu zuen AZ Group Zidimko taldearen aurrean, 4-1 irabazi baitzuen. Kopako finalean, ARG eta dekorazion bat izango dira aurrez aurre. Nesken ligari dagokionez, Arazi Txangurrok 5-0 gainditu zuen Xixeri Erretegia, eta finalean Robeliren aurka arituko da, hauek 3-0 irabazi baitzuten Aranola Leioaken aurka. Mutilen artean, Asti Pinturak eta Kepa Loidi Aretegia izango dira finalean. Lehenak Salbide Tabernak gainditu baitzuen 3-2, eta bigarrenak 3-0 irabazi zuen Marmol Malekoren aurka. Zarauzko 76. Hondartzako futbol txapelketako finalak apirilaren 11an goizeko 9:00 jokatuko dira. Orduan jakingo dugu ze talde izango diren aurtengo txapeldunak. Ea orduan ere eguraldia lagun dugun.